Cuba información. Kubako gobernuak salatu zuen, nazio batuetan, estatu batuen blokeoa gerra ekonomikoko ekintza dela bake garaian. Gerald Condonek, Ameriketako estatu batuetako militarroiek osatutako bakearen aldeko veteranoak gobernuzkanpoko erakundekoak, kubatarren aurkako ekintza terrorista dela esan zuen. Xiomara Castrok, Hondurasko presidenteak, gizateriaren aurkako krimena izendatu zuen. Baita Alfred de Zayas, nazio batuetako aditu independenteak ere. Jomo Kwame Sundaramek, nazio batuetako erakundeko garapen ekonomikorako idazkari ordeoiak, Kubaren aurkako zigorrak setio egoerarekin alderatu zituen, antzinako gerra teknika den horrekin. Eta gozete arma masibo gisa salatu zituen. Hortaz, Kubaren aurkako blokeoa sustatzen dutenak gerra kriminalak izenda daitezke?